Gaur harrituta geratuko dira batzuk. Silvana Webgune telebistan eta haragi gorria, ezurrak, gero beste normalaxo, baina... Bueno, bauka, gaurko gure gaiarekin zentzu honek, ez? Bai, hori da esplikatuko dugu, zeatikan sartzen deun haragia, eta esplikatu zenik komeni zaion, ez? Gaurko gaia dia pixkat ezurretako minak, erreumak eta hori, baina denai etzaile komeni haragiara sartzea. Orduan, esango nuke, ze pertsona bai, ze pertsona ez, eta kasu hortan, bai, errezeta berdina ingo nuke, baina haragiri gabe. Zaskenien, bueno, ez? Ezurretako mina da, hori, ezurretako mina daukat, baina hor, bueno, talde pila da. Bai, hori da. Oso orokorra da. Oso orokorra. Erreuma eta erreuma multzo handi bada, erreuma bezala deitzen zaiona, baina hor desberdina daude, eta desgastea esaten duenean ere zer dan desgastea, zer dan artrozia, zer dan artritiza, hori bizka aklaratu ingo du, ez dalako berdina. Eta bakoitzai bat komeni zaio gehiago. Hori da, beste komeni zaio, hori da. Bueno, guk, Silvanek hitz egiten duen bitartean nik ingo duena, salda bat ingo dugu, bueno, sopa, salda, eta izango izena berez, da, bueno, hau txinatarra da, ez? Bai. Guk euskeratu ingo eta bizitza luzerako sopa ingo dugu, ez? Baina gehiago izango da salda bat izango da, azkenean hau salda moduan hartzeko. Bai. Eta hortako osagaia nik, hemen dauzkat, zurrak dauzkau behianak eta oiaskoanak, gero, haragi gorria daukagun behiana eta izan behar da gelatinosoa dela, guk txalmasaiak ekarri ditugu. Bai, hori da. Gero, kuminoa daukagu, jengibrea, gaur askotan ikusiko duzuena, kurkuma pixkat ibiliko du, eta gero barazki batzuk. Zenarioak, porrua, kipula eta berakatza. Eta hemen daukagu ura goxua, ura eratekoa, eta itxasoko ura. Eta itxasoko ura, aldala mesedez ez hartu eta joan, itxasoa ni portuan bizinez da ez jetxi botella batekin dan tasta sartu ez. Bueno, itxasora juteko aukera baldin baukazue, gero eta barrura, gero eta garbiago, eta bestela gaur egun saltzen dute, toki askotan itxasoko ura. Eta, bueno, desberdina daude, eta aukeratu inber da, baina egia esan erresa da gaur egun topatzia itxasoko ura. Bueno, orduan nik jungo nahi zoin, osai guzti hau barazkiak eta garbituko ditut, ezurrak komenia pixkate apurtzea, gero barruko eta botatzeko, eta dena lapiko batean sartu, botako jo, hori bai, ura izango dira, 3 ura goxua, erateko ura, eta bat gaziana. Neurria hori izaten da. Bikin agian pixka gazi geratuko zen. Bai, itxasoko ura, esplikatuko dugu, eran egin leikeu edo sukaldatzeko erabili. Orduan, segun zer reseta den, erabiliko genuke 2 geza bat gazia, edo bestela 3 geza eta bat gazia. Orduan, bueno, errezeta honetarako aukeratu ditugu 3 gezak eta bat gazia, ez? Norbaiten ebalin badu, eta irutzen bazaio, bat gutxiago, 2 eta bat egin lekena, egin dezala, baitere ondo ingo litzateke. Oso ondo, ni lanian hasiko naiz, eta zu bitartean, bueno, gaixotasun ezberdinak hola pizkata saltuko itxura. Bai, bale, oso ondo. Ez dauka lan izutzeko, izei, ni dena. Oso ondo. Bale, orduan, esate genuen moduan, bueno, aukeratu deu ezurretako arazuak, oin negukoa direlako, ez da? Ezurrako hain asko hotzakin eta ezetasunakin, mina, normalian ezurretako arazoa azkena, oin neguan geizki biltzen da. Bati lehengo hotzak eta ezetasun handia dagoen egunetan da. Hotzera ezetasuna gehiago, ez? Lagun bat daukat, azkenean Andaluzera jundela bizitzen. Baina jubilatu da, eta esaten duan oso ondo, bai. Hotza bai, baina lehorra, eta ez daukala lehen hemen sufritzen egoten zala, eta... Hori jende asko dituen, behi jubilatuta gero, aldi bat edo toki beroetan da lehorra hoetan, eta beste aldi bat, ben familia daulako, ez? Eta gila esan, ezetasunak eta hotzak eragina handia dauka ezurretan eundia. Orduan, bueno, ezurretako arazuak, klasifikazio horretan daukagu mota desberdinak, ez? Batzuk egongo litzateke infekzioarekin lotuta daudena, osteomilitis bat adibidez, infekzioa dagoela. Beste batzuk dira aldiz inflamazio antura dagoena, eta hor adibidez artritriza egongo litzateke. Beste batzu dira degeneratiboak, degeneratiboa da, bai ezurra eta bai artikulazioa desgastatzen juten dira. Hori da normalena, ez? Urteak aurre. Bai. Eta gaina, 40 urtetik aurrera, edo zeini, bai plaka bat, edo bai egiten dizutenean, ikusten dira desgaste txikia daudela. Eta hori neurri baten normala da. Osteoporosia da ezur masa galtzia bezala. 30 urtetik aurrera denok juten gara pixkanaka ezur masa galtzen. Orduan, esan ezaku, galera hori normala da kako txartian. Beste kontua da, gehiegi galtzen dugunean, ez? Orduan hor desgaste bat egongo litzateke, ja gaixotasun moduan.
Eta desgaste moduan hori ja artrosia da, Bai? eta gero osteoporosia edo osteopeneko nuke. Hau da, ja, hori ba, degeneratiboa direna. Neurri batean, normala direna. Ze pasatze askotan, edarekin pertsona detuak artrosia deno dute, baina momentu puntual batzutan artritisak egiten dituztela. Hau da, artikulazioak inflamatu egiten zaie. Hau da, adibidez, artrosia daukazu ez, desgastatzen jutezea, baina aldi batzutan artritis puntua dituzu. Adibidez, eskutako behatzak oso normalizada, eskutako behatzak dana egiten dira haunditu, berotu, mindu, hor artritisa dagoen momentu horretan. Inflamazioa dago. Eta zati izaten dira inflamazioiek? Hori, ezurra berak egiten dituen inflamazioak, hor dagoen desgaste hori, nola izan... Sortuta ere Bai, desgaste hori sortuta, pixkatxo bat hori alde neurrian, korputzak egiten duen alegin bat hori konpontzeko edo horri buelta emateko. Eta azkenean gerditzen da, hori artritis puntu hori pasatzen nian, askotan igual behatza okertuta galditzen da. Eta ez du minik ematen. Artrosiarren barruan artritis puntua daude, inflamazio puntuak eta momentuak egoten dira. Eta gero bestie egongo litzateke, adibidez, ja zaintugu inflamatoriak, infekziosoak, degeneratiboak, gero tumoreak egon lehizke zurretan, tumore benignoak ona direnak edo txarrak sarkoma bat moduan. Eta bestiak ezur medulako arazoak, baina ez gera sartuko. Bai. Orduan, eta orduan erreuma normalian erreuma deitzen zaio inflamatorioak direnak. Osa, inflamazioekin lotuta daudenak, anturaekin lotuta daudenak. Hori izango litzateke erreuma. Eta, baina erreuma normalien ez izaten beti toki batzuetan, edo edozein gorputzeko edozein ataletan izan da erreuma? Bai. Ez izaten normalien Ez, erreuma izaleke edozein tokitan, hori da, inflamazioarekin lotuta daun, gaixotasun multzoa izan gerriakin da, olako hausak, asko gerriakin da, normalien, ero igual izango da hori gehien sufritzen duen atalata, orokorren hori izango da? Bai, nizet gerrian eta arazo asko maten ditu gerriak, gure bizkarrak, tentzio asko, estres asko eta tentzio asko egun guztien zehar, eukitzen dut, orduan lumbarrak eta gerri buelta hau eta pixu asko hartzen dut, hor normalian desgaztiak eta normala izaten dira. Eta hori gero, horren abarituko gehiago gutxeo, segun ze bizitzan eman dugun, ero zelan izan dugun, ero ez? Hori da. Nik, belauneko mina nosaziko zizkin. Hori... Abixatu nago. Bai, abixatu zaude, bai. Bai, hori da, azkenian, medikuntza txinatarrian, ezurra lotuta daude gultxurnaren energiarekin. Gure bizi energiarekin. Gu bizi energi batekin jaiotzen gara, eta segun nolako bizitza ematen duzun, bizi energia hori mantendu egiten da, pixka sartzaro arte, edo heldutasun sartzaro arte, eta orduan sartzaro on bat daukazu. Ikusten dira, 80 urteko aionak eta amonak, ondoko agiliadeekin, mendire egunero joeten direnak, basarritik jaisten direnak kalera eta asokan egoten direnak, eta hori dia bizi energia hori ondo mantendu dutenak. Eta beste batzu daude, azkenian bizi energia hori gastatu egiten dute, gastaro lan asko egindakoak, gutxi geizki elikatutakoak, deskantzo gutxi, kirola asko egiten denean eta neurri gabe, horre desgaste handia da, eta orduan bizi energia hori gastatu egiten da. Orduan etortzen da sartzaroa lehenago eta izugarrizko sartzaro txarra. Eta badago non edosik energia hori, ez dute saltzen niño norako plaza, nero nik uste gastatu da bitela. Ni 1 urte eta ikusiko erra ematen gaino. Txoin, zer baino lehen, Silvana, jengibrea zenbat sartuko diot? Bai, beira, litroko izaten da rodajatxo bat edo 2. Osa, hemen 2 eta piku izango honekin sobra, hori da, bai, horako sobra, oso ondo, bai, neiko. Bai, ze gauza hauekin da jendeak uste du, hau ona da, pila bat hartuko dut. Hori dena moduan, ez neurria. Algak ona dira eta venga, pila bat hartuko ditut, ez, denak bere neurria. Bere neurrian, bai, eta jengibrea ezan behar da bitu, jengibrea saborez da pikante epela da. Orduan, pikante moduan beroa da. Orduan, oso pertsona beroak eta direnak eta orduan ezin dute jengibre pilo bat hartu. Lehengoko bate kontatzen zian, bere ezagun batek hartzen zuela egunero, olako jengibre zati handi bat,
eta horrekin hori bat, infusio bat eginda, pertsona hori... Egunero, orduan, pertsona hori esan ziotela ona zela kolesterola jisteko, eta, pertsona hori segun olako, oso berua balima da, eta inflamazio, eta inflamazio ez, baina oso berua balima da, eta hori gehiagi da. Berua izatea zelako da, zer da pertsona berua bat? Zein deitzen zaio? Pertsona berua. Bai, ez, gure korputza da baratza bat ezela. Eta gure korputza neurtzen dut dagoela o beroa, edo hotza, edo esia, edo lehorra. Orduan, normalean sintoma berotasunak izango izateke, sintoma normalean pertsona berua, askotan pixkat ezageratu egingo dugu jendeak ulertu esan, neguan manga motxakin ibiltzen dena, kolore gorrikua, egarria handia daukana, eta normalan izaten da oso haragi jalia, tabako erretzen du, alkohola hartzen du, kafi hartzen du, orduan, klaro, bea izan lehikezu konstituzioz, baina kanpotikan oso gauza berua sartzen badituzu, orduan daka izugarrizko berua. Claro. Bai, bale. Eta orduan esaten genuen, pertsona horrek ez zuela, horrek ez zuen behar horren beste, bera zelako esan tipo hori. Ez dakit ez ziaten, esan bakarrik hartzen ari zela hori, esaten kontu, hori da, ona dela, eta orduan segun pertsona hori gehiagi da, ezin dezu beste pikante sartu korputzian. Kuminoa, zenbat? Kuminoa zenbat, espezio guztia bezala kutsarilla txoban niko. Bai, hori da. Eta kurkuma pixka botak? Bai, kurkuma ere pixka. Bai, hori da. Eta bukatzeko, hoxe. Hemen, ura daukat, hori, esan duguna. Hiru edateko ura, eta bat izango da gasiana. Eta honi, utzi barko diogu, gutxi gora era, lau bat ordu? Bai. Ondo egosten, lasai. Lau 6 ordu, azkenean ezurratikan atera behar dugu, osea... Barazki ezurra eta dena atera behar dugu. Dena atera, hori da, bai. Eta hori gaina, gero gure gorputza zurgatuko duela. Guzaldau eratean, ezurra horiek adatatzen ditu. Hori da, bai. Orduan, gure ezurrak tonifikatzeko ezurra erabiltzen ari gara. Orduan, gu bali madakagu ezurra nahi belmitu tonifikatu, hau oso ondo dago, bati bazen entzako pixkatxo bat ezurretako gaixotasun esan dugun horietan degeneratiboa direnak. Hau da, artrosia, osteoporosia duten entzat, hoientzako da asopau oso ona. Eta lehen esan dugun bizi energia hori ere mantentzeko. Orduan, ezurrak aigia tonifikatzen. Neguan aproposa eta bati bat. Guri entzuten digun aionamon guzti horiek, bati bat, hori. Hau zematero hartu beharko luketea. Hemendik, azkenean hau saldatxo bat hartzeko da. Hemendik litro batzu bat euskau, hau gero oskaioen hartu, hau zer hartu behar da, egunero, zelako? Negu partian, eta hotza dago garaian, egunero tasatxo bat hartu leike oso ondo. Eta berdin da, noiz, gauian, eguerdian? Berdin da, berez egokiago beti ezurra tonifikatzo gabe alde izango litzateke, baina berdin da. Eta beti gero egin behar du grasaken du. Bai, hori bai, ze honek koipea azkenen botako pila bat. Bai, honen hori izaten dena, egun batetik bestera utzi osten, eta gero gainean itenan geruzako hor hori kendu, eta ondo garbia azkenen gero salda bat. Hori da. Gatzik eta zai bota beharko, zaila gatza nik uste dut ila etxau, bai, neko izango. Eta hemen daukagu hori izate ezurra tonifikatzen ari gara, eta bati bat hori, pixkat degeneratiboak direnak, artrosia, osteoporosita duten entzat, eta bati bat hotza dagoenia, belaunak hotza ditut, artikulazioetako hotza, beti berotu ezin da, egoten dian amon horiek, ez da? Eta holakoa, primerakoa da. Eta, baina momentu hontan, inflamazio momentu balimakago, artritis puntu batekin balima dago, orduan aragiak kendu egingo genuke. Bale. Aragia eta ezurrak baita? Ez, ezurrak ez. Bakarrik aragia? Aragia. Aragi gorriak kendu? Kendu, hori da. Aragiak kendu egingo genuke, eta igual adibidez ezurra arraia sartu lehike. Bestela ezerraz. Bai. Eta arraia ero iaskoa? Aragi zuri bat, eguntzia, sartuko neko? Aragi zuri hobeto da aragia baina nik ezurrakin bakarrik egingo nuke. Artritis momentu horrekin, bai. Oso ondo. Eta itxasoko ura zegatik? Itxasoko ura, orduan, esaten nahi gara bi multzo nagusi daudela, esan dugu pixkat inflamatorioa direnak, eta bestia degeneratiboa direnak. Orduan, ezurrak bati bat degeneratiboetan importantea da mineralak sartzea korputzari. Eta mineral iturri bezala itxasoko ura izango nuke. Gero esplikatuko du pixka gehiago, ezurra, mineralak, ezurretako kalzio nola hartu,
jungo gara esplikatzen, baina itxasoko ura mineral iturri bezala sartu dugu. Ordan, algak ere hemen sartuko den, ituzke? Algatan minerala badituzte. Bai, pasatzen da, ez ditugu alga sartu, nahi nuelako txinatarrak erabiltzen dute la sopa la longevidad, beraientzako oso sopa importantea da, beraiek egitun bezala nahi nuen egin, baina algak sartu lehiz. Bai, hor badu herri batzuk, ez? Txinan ez daite inguru baten, 100 piku urtetik nahitxoen amunak oso ohikoa dela. Asko daude, bai. Orduan, beraien errezeta... Hau da sekretoa. Bai. 100 urte bizitzekoa, hemen txorienen gaur zuentzako. Hau hartzen baduzue, 100 urte eta gehiago, gerra moten. Bueno. Bai, orduan bai, eta bukatu horretikan erreuma gelditu nahi zerdei kontatuta, orduan erreuma barruan izango zeteke ezurretako arazo inflamatorio guztiak ulertzeko, eta daude gero multzo bat erreuman barruan dia autoimuneak direnak. Autoimunoak, artritis reumatoidea, artritis psoriasika, espondilitis ankilopoietika, eta hor daude... Izene beldur reumatoia. Bai. Baina gero eta ezagunagoa dira, jendien artean. Eta orduan, horiek dira multzo bat antikuerpua dituztenak, eta berez zartzaron azaltzen dira, baina batik bat gazten artean, eta gero eta gazteagoak ikusten ari gara. 20 urte inguruak olako diagnostiko asko. 20 urtekin ja? Asko eta asko ikusten ari gara. Eta segati, baina gaur egungo, bizitza damagun bizitza, o jateak, ero zer den? Nik asko elikadurakin zer ikusten daka, bai. Hor egingo genukena, hombre, olako gaixotasun bat dakan pertsonak nizango nioke, jutian medikoaren gana, edo etiste baten gara, elikadura egoki bat jartzeko. Ez di balio, mediuk ez dio, zula zaidenatik jan lehikezu, hori ez da egia. Eta orduan hor bi gauza dira importantenak. Alde batetikan, janari antiinflamatorio bat egitea, eta oin esplikatuko du nola den antiinflamatorio jatea, anturaren kontrakoa, eta beste alde batetikan ikusita dago gaixotasun autoimmunetan esteetako inflamazio batetik hasi dela. Hor dago ikerketak egin daude, eta orduan guk esteetako inflamazio hori, antura hori kontrolatzen dugunean hori asko hobetzen da. Behintzat hor brotiak izaten dituzte. Artritis brotiak, eta orduan daudenian kortikoideak eta hartu dituzte. Bai. Eta orduan gaixotasun autoimmunetan estiak zaintzia oso importantea da. Baina hori, pixkat, teknikoagoa da, pixkat komplikatu bat, hor bai joan behar dezu medikoaren gana, dietista baten gana, pixkat aholkua. Baina baita hori, dietista ez bakarri medikoaren, janariak ze garrantzia dugan horrez. Jende asko dago, hori, holako jan aldatzeakin ja, elikadura, behelikadura... Jende asko eta dago, eta guk asko tratatzen dugu autoimmuniak, hori eta elikadura guretzako oinarrizkoa da. Behintzat, pertsona hori, batzutan etortzen direnako janeko degenerazio egonda dago. Eta orduan, igual, erabat ez da erreversiblea, baina bai lortu, ia medikaziora gabe egotea pertsona, broteri gabe egotia, baina hor elikadura importante da, eta orduan, dietista bat, edo, pixkat elikaduran dakien bat importantea da. Oso ondo, hori da. Eta holako bat, eta profesional batean gana, internetekin ez fiatuz, egia ez da jendea holako astukira egite ditu, eta gero eta gehiago, interneten sartzen gara, hau daukan. Eta jazta, eta gero gainera nik uste dut sintoma zuk asmatzea dituzula askotan, agertzen da interneten, hau gertatzen da, nire hemen mina hori etortzen zen. Ez, eta jendeak gero eta edorzerekin, diagnostikatzen dizute zerbait, interneten sartzen dira, eta azten dira beraie bakarrekan jartzeko, ni dieta jarraitzen dut eta ondo etortzen zait. Bai, zuri bai, baina agian beste honi ez. Hori da, eta hobeto da profesional batean jute beti. Bai. Bueno, guk hau, ointopera daukago, irakiten hasiko denean, aparra botako dugu, apar hori kenduko diogu, gero jetxingo dugu zua, eta goxo, ez dakoa, 4-5 ordu, izan lasai iskina batean, eta bestela, lapiko askarrean, pare bat ordu lapiko askarrean, eta listo, gero daukagunean, iragazingo dugu, ondo iragazi, eta saldatxuakin, hasiko gara eguna. Venga! Apurrak entzen, gero garbi izateko. Baina hori berez ja etxian, errezena da egun batetik bestera utzi, hemen ezin dugu nahi, baina eta ja hori koipe guztia ondondok ente zaio eta primera. Baina, hori ja, nik uste dut niko garbi dola. Hor koiperik ez da bezar. Hori bai, usaia daukau txorienen, haze usaia. Emozionatuta dago, salda usaia.
Bai. Gaur txorienen kartela jaldi du. Hor, astu zaigu jartzea, bueno, sarrean jarri du, salda dago. Salda dago. Aizu, beira, neguko platerik importantena sopak eta salda dira. Hartu behar dau likidua. Nik esne sopak hartzea jot, galletakin, Maria galleta pila dekin, esne sopak, goxoak, gozaltzeko egunero. Baina, bai, sopa egia esan, nien nahi sopa salea, bate sopa salea. Ja. Nik, hemen sopa ingo nuke sopa hor, da hemen daukagun txalmasaia pusketatan bota. Bai. Azkenan zer, hori be, hartu alda ero ez. Bai, segun zenek esan du baiet. Hori Hau da, kulturnetako energi hori. Bai. Altxatzen nahi dugunean, bizien horki altxatzen egon, aragi zatiak eta bai, ondo etortzen dira, bai. Eta gaina, aragia ere, ala jamerko nuke, edo menzukarrain zatiak, edo ilasko zatiak, edo erazagiak, hola ze pusketatxo batzuk, ez gero txuleta handi ezurra bat. dana nola atera zaion, hainbeste ordu egonda gero, dena atara dugu, guk honi atara dugu, dena. Dana hau, saldan. Eta hau, salda hau, ondo, guk barazkien azkenean lortzen duena, ateratzea dana, eta hori gure gorputzantzako. Hori da, eta elikagaiak. Osea, guk egiten dugu, lepo jan, asko, tripa bete, baina elikai gutxi sartzen dugu gorputzari. Normalian. Orduan, hemen da sopa bat ematen du, ez dakoala ezer, likidoa dela, baina hemen elikagai asko daude, eta azkenean, digestioa ezin denean, hamon horiek, janare digestioa ahulduta dutenak, eta nola sartu elikagaiak, nola inderraman, olako gauzak egin behar dira. Eta norbaitek hori aragi horren zatitxuak, edo jasko zatitxuak, bai, sartu leke, edo arrain zatitxuak, bai. Baina ez jozu eman amonari txuleta bat jateko, ezin du. Azkenean, txalmasaia, ez da itataralko duan, zetena desegitzen da, bitu. Hau, txalmasaia dago, hau dago, dana, bai. Desegin da, biguna. Hori da. Eta horre gelatina asko dago, eta gelatina artikulazioentzako ona da. Bai, arrain gelatinosoak eta bai aragi gelatinosoak. Arrain zein izango zen, arrain gelatinosoak zeintzuk izango zen? Pixkat, ezurrak indazuk, ezurrak negoz dituzunean da hor gelatina ateratzen da. Bai. Ez dakit, asko da askatzu. Bai, edo zein legatza burua bera egiten duzunean, edo sapua gelatina handia dauka. Bai, normalen beti aragikin gelatina identifikatzen du, baina... Bai, baina arraiak gelatina handia dauka. Makaiauan, bakusin daukan pila, makaiauan tripaki moduan saltzen dira, baina ez dira tripakia berez da. Makaiauan ezurra, tripan daukan ezurra, dauka telatxo bat, beste duena ezurra. Hori oin hasi dira erabiltzen, eta saltzen dute tripakien moduan, ze testura tripakien berdin-berdina, gelatina. Bai, orduan hori eta ezurrak egozten dugunean narrai ezurrak eta buruak eta hor beti gelatina gelditzen da hori hartzea oso ona da. Eta hori gujuten genean arrain dira eta burua eziazu, ni beti eskatzen dut buruan igorte eta ezurrak ere bai, eta horrekin egozi eta salda egiten da hori oso gelatinatua. Ni hau gatze ez dakit, ondo goa. Bai. Ez du behar gehiago, ez gutxeo. Vale, primera. Txukun jarriko du hau. Bai. Eta horrek, bai. Orduan, honek ez elekeu salda olaxe da, errezetatan nahi nuen berezko errezeta egitea, jendeak ezagutu zen. Eta orduan, hemen gero zen elekeu salda honetan, adibidez, harta txiki pixkat egozi. Edo arroza egozi. Edo arroza egozi, edo olo maluta batzu bota. Bai, hola, bai, salda honi hasi nahi zen pixka kolore pixkat ikusten, noin arte Nikolan, zaten da, salda hartu gozu, pixka dolan, ez dakit, zerbait, bueno, ero dilista batzuk ino alditxu salda. Dilista batzuk ere, bai. Bakarrikanik salda nahi nuen erakutsi nola den, ez? Eta baina... Eta salda katilloan. Katilloan, hori da. Katilloa tamainoa da, salda tamainoa da, katilloa. Bai. Este bat. Eta este. Kolore politxa, ze kolore hauka, pixkatu kurkumak eta mandiona, eta usaia, eta gizu ze usaia hauka untxurien. Bueno, urzik intino salda hartuko dugu orduan, oin? Honek elikagi asko dazka, txikito. Bai, hombre, pila bat, bai, hau da, erosi behar duena nik gastatu ditudan guztiak. Hori da, gero ez dara berreta marrotekin, Silvana, zertu leiket. Berreta marrotean, aguantatuko? Bai, nik orain arte, lehen esan dizut, sekula, sorion ez dut inungo lan. Oso goizua da, eta gazi puntua oso ondo dauka, Gatza, ez digu bote ezer, baina ederki zarretzen. Egin zan, eguraldi txarrakin daola nik guri lasterketa batzuetan oin eskintzen digute, eta eskertzen. Eta gatza sartzen juzu. Etortu zenean kaletikan hotz egin da, primera. Kuminoan abaritzen da,
kuminoa badauka bere zapore fuertea. Ba, Bueno, mundiala. eta arraxa. Eta pikante puntua, behitu baina azkenean hartu diot. Jengibrea. Bai, eta honek berotzen zaitu, bueno, baita belarreak. Ja, kalefazioa, izalduko du. Bai, ja, txaldu Vale, daike. venga.